Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu arrautzak Urdaiazpikoarekin. Ez pentsa betiko platera denik, behar dugu arrautzak Urdaiazpikoarekin, baina modu diferente batean. Eta jakiteko nola, ikusi beharko duzu programa, eta gero, abertze emaitza tratzen. Orain dela 50 urte kasik herriko etxe eta mendiko baserri guztietan oloak hazten ziren etxean behar zituzten arrautzak eta olaskoak izateko. Arrautza zuringoren 98%-5 ura da eta 10%-6 proteinak. Arrautzak elikagai proteikoen taldean sartua daude. Prestatu behar dugu gaur arrautzak Urdaiazpikoarekin. Orden, modu desberdin batean. Orden, lehenik, gozi behar dugu arrautzeak 6 minuto. Hola geldituko dire, kanpotik zuringoa geldituko da gogorra, eta barnetik gorringoa geldituko da, biguina. Orden, egoziko dugu, erramezara 6 minuto. Eta biztartean prestatu behar duguna da, Urdaiazpikoarekin raus bat egin behar dugu. Orden, hau nola egiten da? Egiten aldugu idortu Urdaiazpiko lontxa bakotxak, serbileta baten tartean eduki eta mikroondasen minuto bat maxima potentzia. Orden, galditzen da gogorra, eta gero egiten dugune da hori xiatu. Eta xiatu horrekin nahasiko dugu ogi xigortuekin. Horrekin albartatuko dugu irin eta arroltzakin gure arroltzeak. Orden, erakutsiko datzu eta nola egin behar dugun hau. Jarriko dugu horrela, doblatuko dugu. Sukaldeko papera erabiltzen alduzu ere bai. Egiten den bitartean, egiten duena da, serbileta egiten du xurgatu grasa. Orden, gelditzen da magra idorra. Orden? Horrela probatuko dugu eta sartuko dugu berran bezala mikroondasen. Labean ere egiten alda, Gure labean ere, hartzen badugu bandeja batean, egiten dena da idortu Urdaiazpikoa, egiten da unitz, idortzen da, eta idortzekin gero badugu aukera xiatzeko. Beraz, sartuko dugu hau mikroondasen. Hemen dugu gure Urdaiazpikoa, nola dagoen egina, super egina, klaro. Horrela. Eta hori egon duguna da, hau trituratu. Hau ikusten duzuen bezala, gogortu da, ikusten. Horren, jarriko dugu hemen. Eta, egin dugune da. Hau bere erabiltzen aldugu bertze gozendako, adibidez, erten zaionari salde jamon edo Urdaiazpikoaren gatza, berduraren gainetik botatzeko adibidez, hau bera egiten alda. Egiten da horrela, berez, hau da nahasiko duguna ogi xigortuarekin.
hauxe. Hasi da irikiten, beraz, orain 5 minuto jarriko dugu erlojua. Hori, erran dugun bezala, txuringoa gogortzeko, baina barnetik gorringoa gelditzeko likidua. Orain polliki behar dugune da, arraultzeak txuritu, kontuan hartu, barnetik ez dagoela egina, orduan, polliki, hautsi gabe. Horrela, bat, vale. Hemen prest gure arroltziak. Orain, hasiko dugu. Hogei xigortua. Botai azpikoarekin. Horrela. Eta hasiko gara. Beraz, hartzen dugu arroltzea, irinetik hasten dugu. Irinetik, arroltzetik, arroltzean, eta rebozatzen dugu. Horrela. Postre handiago egiteko, bializ egin dugu berriz arroltzean, berriz hogei xigortuan, hori da, eta berriro. Horrela ja badugu, bat. Eta beste bat. Irinetik pasa. Arroltzetik. Horrela. Mendik. Arroltzetik. Eta hauek ja dugu gure laharroltzeak ja rebozatuak, enpanatuak, eta orain freidora batean jarriko dugu ja kutskurtzeko kanpotik. Bale, ja dugu gure freidora beroa, ustez. Eta hemen jarriko dugu arroltzea frijitzen.
Freidora ez baduzue, zartain batean, kroketak bezala. Esperatu behar dugu pixka bat, berotu hartio olitua, bai? Bai. Eta, orain, a ber. Bai. Horrela. Eta hau akompainatzen aldugu, patatakin edo... Baltzenekien arrautzen identifikazio kodeko lehenbiziko zenbakiak oiloak nola hasi diren adierazten duela, 0 ekologikoan, bata landan, 2 zenbakiarekin lurraren gainean eta 3 maldimada kaiolan. Hementxe dugu arrautza urdaiazpikoarekin. Ikusten zuen bezala, plater diferentia, eta hori gustoko balime duzue gehiago egina edo gutiago egina, hori. Ikusten duzuen bezala, 2 modutara prestatu dugu, zuek ikusi, denbora gehiago eman arrautzeari edo gutiago. Eta hau, hori, patata frejitoakin, edo ogi kostroiakin, edo ez dago bertzerik egin beharrik, baizik eta jan, orain, gastatu. Arrautza urdaiazpikoarekin osagaiak, 5 arrautza, 2 koilarakada irin, 2 koilarakada ogi birrindu, 2 urdaiazpiko xerrame, olioa.